oso pixelo eta agertzen zena, eta gero, saiatu hitz egiten duzunean, ez mugitzen zen, bale? Bueno, 10 baino gehiago deslogo ez. Bueno, ontxe hasiko gara, goio? Bueno, egunon berriro, hementxe dagozu ez dakit pintura abstrakto bat, ero ze hori da goio arana, hor agertzen dena. San Franciscon dago, goio jakiluara izan da goizeko irurak eta 10 dira San Francisco, ez da goio? Entzuten dugu zu berari? Bai, bueno, ze ordu esan duzu goio? Irurak eta 10. Orduan, erdi zondi zaude, ez da? Aforla bai. Bueno, labur goio, ze egiten ari zara bidai horretan? Bueno, horrean etorri bere, apurumete ikusteko eta esagutzen dut esperientzitara azoteko alako tokietan, ez da egin laboratorien gainean, tokioan minexinten eta sustantzia duten zento baten diestena, dientzerako ekintan egiten dien arakoetan, horren gani, azpiko horrela, horrek komunikalitara, horretan justo bat etorritarako, hemen dagoen egiteko zero eta hori da agintan era sustatzen duten toki eta kontuzak egiten duten, baina bide ziki hor jarri dut toki horien antolaketa planikan. Horrengo zemankorra da bidaia? Baina ikusi ditugu toki batzu, eta bai, ozen frantziak. Oso zonako gintabiltasuna, dagoen horren ganien eta dagoen gintabiltasun eta eskartak eta enpresaperri horren ganien dagoen ikusteka izan zorren industria horren izaguteko izan. Horren posik, ez da? Posik. Orduan gozen gaurko elkarrizketaren arira goio. Ze asmo daukazu datorren ikasturterako ideia laborategierekin? Urrengoetik jarriko dugu martxan postberezima bat ezagutzen duten zoraioan kontori berezima ideia laborategien mailakoa, ez dakarritzen horren mailakoa, baina horren mailakoa bertan egin izaten proiektu berritzaileak. Beraiek, dukara lana bertan egiteko batzuko, eta bestatzen da gure batzuk, ez da. Zortzitako egiteko gure bada ere, egin dugu dautela, komunikazio laborategiaz. Eta hori da. Izan horretik gara, hanela horrela beste bat jartzen diogun. Baina, erdokia da, izan ikaslean bertan, horretako proiektuak, proiektu handiak, modu berritzaileak eta karreran zean ikasiko duten teknika, ekintza berritasuna sustatzen duen teknika handekin. Zema jente, ze egitura pentsatzen duzu mutia? Hori badako zuen? Bertan gure asmoa da elkartia eta multidisciplinarrak, ez da? Hasiera batean gure asmoa da elkartean da ondokidean elkartia leheniko, hau da enpresaritzako alternativa dago, renaro lehenak egin, agin dugu eta marrabiko televizioetan, egin dugu gaur, egin zafiel, lehiko, eta dugu ondokura, eta bateze, bueno, desde facultad objetiek elkartian eta aztia, jarren duten aztia, leheneko, hau da, egitzaile elkartina sustatzea duten izaren gara horrekiak eta gure ikasea. Beraz, sekunde, aldean egin bat hau, dira, kastenetan laborategiago, aurkako ezingo dien taldeak taldeak ezingo dira, zein laguneko taldeak, eta gure
beste talde guztia bezala, erantzuna edo komunikazio enpresa edo komunikazioarekin zerikusia duten enpresak duten kezkak zerabaiteko duten bidea izan. Zertatu behar da, talde, larabatu gilean dan egiteko zerratuko dien talde gehiak bideziko dutela, egingo gara, eta ikasle guztia eratuko dutela. Kontatu baten, garen daude zerrenak, gero bideak, Goio, horre, aipatu duzu enpresen premia honekin, enpresen premia, aipatu dituzu, horre, kontuan hartuko dituzu enpresa bai, enpresa konkreturik badauko zu hor... Zenturatzen duen den aquí, Google daude, mundaron unibertsitatea eta bestetik horiena komunikazio talde. Horren, digital horrek antolatzen duzu, aurrera modu dutezkan, proiektua, eta lehenengoko, ideia horretan duen kasuen, bizin enpresan, behintzat, horiena dituen kezka batzuk, ikusko dugu zen aiakoa oso konkretua dian, zabala dien, horiena komunikazio taldean kezka dieratzeko proiektuak egin horiak. Teknikako badute, enpresa batzuk komunikazioarekin otuta, enpresa batzuk kezka dieratzen horiek, baina horretu egiten osentatuko gara, ez da? Komunikazioa ez dago zentu zabalean. Orduan, lehenengoz, enpresa askorekin itzen egin bezarezu lan, baina hasieran aita azteko boienarekin hasi zarete. Hori da. Eta zabanduko horre, paperak izoldu eskapia erasmo ebadogu, diputazioa edo bestelako tokiko, beste erari bezalazko beste erabigan, beste izan, kontrateiko duen izango gara, proiektu eta proiektu formato lamadara berriak aztertzea, eta gure ardaztaiko izango da euskara. Zen aportatuko, izateak zean aportatuko duten unibertsitateak eta komunikazio talde multimediak dutatutako ideiak oratorio baten zean aportatuko duten, principios ikusiko dut izango da, baina principios euskarazko komunikabilitatea, euskarazko matopea euskarazko komunikazioa sortzen diren arazo hori bide matik izan. Zuetariko bat ematen nahi galderaen bat egin goi hori? Orduan, goio, mila esker hain goiz jaikitziarren, goizeko hirurak eta laurden pasata dira eta utziko zaitugu lotara joaten, ondo deskantzatu, eta noiz itzuliko zara? Igantzea dituzko gara, eta babarela milezker guztia. Ez da. Eberto. Mila esker eta ondo Gabon. Horixe da, ikusten duzue proiektu hori gauzatuko da datorren ikasturtean, irailean hasiko da martxan, baina dagoeneko ari dira bilerak egiten Goio eta Aitorzuero goitiari dira eta Goiena komunikazio zerbitzuak ere bai. Iruna Antzabal eta Agurtzan Erantzarain ari dira. Proiektu hori badator eta orain Goio San Frantziskon dago esperientzia gehiago ezagutzen gero hona ekartzeko eta hor aplikatzeko. Oinen dugu beste atzaren txinitxo bat hau dena prestatzeko eta laster hasiko da maingurua. A ber.
10 minutu barru ezin gara. Ordean, 10 minutu daukazue, eta 10 minutu barruia hauia bukatu zertzen, PowerPointak eta ontxarte. Zure ikatza horre, Bai. Ope, gure Kaixo, ¿zein iraka ordenagailua? Sí, porque tengo hiperlinks que aquí no se ven. ¿Conectamos aquí? Conectamos aquí el ordenador. Sí, ¿prefieres aquí? No, donde tú quieras. Igual,